Bueno, kaixo, eskerrik asko, aukera hau emateagatik, liburu hau aurkezteko aukera emateagatik. Ama gaiztoaren ipuia, da liburu honen izenburua. Eta egia esan, ama gaizto honen idea, edo idea honekin ipui bat egitea, ez dakit egia esan noiztik datorkidan, baina esan lehenengo eta behin asko kostatu zaidala ipuia egitea. Besteak beste uste dutelako ama gaiztoa berez dela nahikoa tabua, ez? Amak berez dute ontasunaren seinale eta ezaugarri hori, eta orduan ama gaizto bat nolakoa izan daitekeen edo planteatzea, eta gainera horrentzat nahiko zaila egin zait. Baten batek ere esan dit ezinezko dela, eta egia esan akaso arrazoia izango zuen, ze, bukaeran ez dut ama gaiztorik topatu. Kontua da, ingurukoei galdetzen hasi nintzen, ipuia egiteko. Ama gaizto bat zertzan galdetuz, bere zer uste zuten zala ama gaizto bat. Eta guztiek esaten zidaten nire iritziaren kontra ama gaiztoak bere aurrak abandonatzen dituen ama bat dela. Eta, azkenean ipuia ez nekin hasiera bai, ez nekin oso ondo nola resolbitu, eta badago abandono baten historia. Eta, ipui klasikoekin jolasten hasten da ipuia, tartean daude Txanogarritxo, Mezuri, Atetxo Itxusia eta bat, eta bi aizpen arteko elkarrizketa batean, zabentzan jartzen hasten dira ipui horietako amak esaten dutena bezain onak ala gaiztoak dira. Eta, azkenean elkarrizketa bukatzen du, benetan errealidadeko egiazko amak ipuietakoak bezain onak edo gaiztoak diren eztabaidatzen. Hori da bian puntua, eta bukaera ikusiko dezuek, maien.